Naiz irratian, bigarren kafea. Egunon guztioi, gaur egun berezia da guretzat. Asteazkena izateagatik, baliteke, gatxotek ez duelako trenarekin arazorik izan zitekeen, baina ez, gaur berezia da nazioarteko egun batengatik. Bai, gaur Renfe puntora etorri da, Izan ere, gaur egun berezia da urriaren 9 postaren mundu eguna delako. Eta badakizue, bigarren kafean oso postalzalea garela. 1969 Posta Batasun Unibertsalak urriaren 9 postaren munduko eguna aldarrikatu zuen Tokion egindako batzar batean. Posta sektoreak munduan duen rolari buruzko kontzientzia sortzeko modu bat omen da. Ospakizun honek gainera, beste batzuk ez bezala, ez du urteko lerorik, baina bere zutabe estrategikoak nabarmendu nahi ditu. Berrikuntza, integrazioa eta inklusioa. Hora. Azkartiko guretzako bizitza, klasikoko askatasunen borrokan, portutik gertu zomen dalekurik murgiltzeko bizitzaren ziabogan. Postal baduzu etxeko buzoian, antxe kontatzen dut bidai berria, urrunerako behar askotan aurkitzeko hemen barrenean egia, zarautzen itxasoa. Gauza gutxi egongo dira gutun bat baino intimoagoak, baina zoritxarrez, edo zorionez, gutun batzuk ospetsu egiten dira eta irakurtzeko aukera izaten dugu. Adibidez, hau. Fidel, gauza askota zoroitzen naiz ordu honetan. Maria Antoniaren etxean ezagutu zintudanaz, etortzea proposatu zenidanaz, prestakuntzen tentsio guztiez. Egun batean, eriotza gertatuz gero nori abisatu behar zitzaion galdetu ziguten, eta galderak guztio kolpatu gintuen. Che Guevarak Fidel Castrori idatzitako gutuna dau. Fidelek berak 1975ko urriaren 3 jendartean irakurri zuena. Gaurko egunez hil zuten Ernesto Guevara iraultzailea, medikua, pentsalaria eta politikaria laigueran. Se despierta para verte. Aquí se queda la clara, la entrañable transparencia de tu querida presencia, comandante Che Guevara. Vienes quemando. Edo beste pertsona ospetsu baten gutun hau? Ohikoena gutunak idatzi eta ahaztuta uztea da, baina bidaltzen baditut, nire ni sekretuaren zati txiki bat milaka miliatara dagoen norbaiten eskuetan dagoela sentitzen dut. Bere buruari galdetzera doana, ze karaju irakurtzen ari ote den. John Lennon musikariak idatzi zuen gutuna 1961 urtean. The Beatles taldeko kide izandako Stuart Sutclifferi zuzendua zegoen. Lennonen gutunak batu eta liburu mardul bat argitaratu zuten. Orain, bere ni sekretua ez da hain sekretua. Gaurko egunez jaio zen John Winston Lennon Liverpoolen The Beatles taldeko kantaria eta beste askoren konpositore izan zen. Taldearen kanta gehienak kondu zituen Paul McCartneyrekin batera. 1975 erretiratu zen musikaren mundutik. Sean seme txikia azteko, baina 1980 itzuli zen Yoko Onerekin batera. Double Fantasy album berriarekin. Urte horretan bertan hil zuten. Sean Lennon bera ere gaurko egunez jaio zen, bere aitaren urtebetetzearen egunean, opari ederra. Duela 10 urte, Hunter Davisek, Beatlesen biografia baimendu bakarraren egileak, Lennonen gutun pribatuak bildu eta editatu zituen. Ia 300 gutun eta postal, Jonek bere senide, lagun, eskalagun, maitale, zale eta ez ezagunen bati idazten zizkionak. Horietako asko Jonen beraren marrazkiekin ilustratuta daude, eta hitz jokoak, ahokorapioak eta askotariko txentxak dituzte. Hard to do. Come
Edo zin liburu denatan topa ezakigu liburu hori prezio txukunean, beste gutun batzuk berriz, urriaren prezioan saltzen dira. Bai, duela urte batzuk, Sotheby's enkante etxeak Jacques Brel abeslariaren gutun batzuk saldu zituen €1.000.000 truke. Gaurko egunez hiltzen, Jacques Brel abeslari, kantautore eta aktore belgikarra izan zen. Frantsesezko hiztuna izan zen eta horixe izan zuen etxeko hizkuntza familiak flandiar jatorria eduki zuen arren. Bizitzaren erdia baino gehiago Parisen igaro zuen eta bertan lortu zuen sekulako arrakasta. Birikako minbiziak jota hiltzen Paristik gertu, gaurko egunez 59 urte besterik ez zituela. Tu sais tous mes envoûtements. Tu m'as gardé de piège en piège. Je t'ai perdu de temps. Ni gustura irakurriko nituzke gaurko egunez jaiotako idazle baten gutunak. Izan ere, 1954ko urriaren 9 Eustakio Mendizabal txikia jaio zen. Lazkaoko Beneditarren komentura joan zen ikastera eta bertan piztu zitzaion euskararen ganako zaletasuna. Bere eskuetara erortzen ziren euskal liburu guztiak irensten omen zituen, eta idazten hasi zen. Ez, nahiago dut, 1000 aldiz nahiago, irripar zuriz gezurresan, edo isildu betiko, zure bihot xamur, onegi ezpata zorrotzaz berriz zula baino. Algortan polizia espainolak tiroka hil zuen Eustakio Mendizabal. 29 urte zituen. Hil zaigu bakarrik, baina bilek daukate herri osoa, atzota gaurreien atzetik. Euskadiren zatil dirata gorputzak arantzaz beteri. Baina badakizu ezer, gutun guzti horiek pilatu ezkero, segulako nahas masa izango genukela gure estudioan. Marie Kondok gutun guztiak zaurretara botatzeko esango liguke. Gaurko egunez jaio zen Marie Kondo japoniar antolatzaile eta idazlea. Etxea antolatu eta garbitzeko japoniar teknikari buruzko 2011ko liburu batek 30 hizkuntzatan du itzulpena. Deitu barko diote nire etxean lana izango du Marie Kondok. Baina bueno, guk eta nik pertsonalki ere nahiago izaten dut kaosa eta gure irrati, estudio, laborategi, liburutegi, kontzertu eta beste 1000 areto honetan esango dugu, Ana Basada erregina, ezta? Gaur Ane Martija etorriko da gurera. Bere Instagram kontuan dio, beti berandu heltzen den horietakoa dela. Espero dugu gurera garaiz iristea. Eta Josune Belez de Mendizabalekin ere arituko gara gozatxoak kontatu behar dizkigu, beraz, egon adi txiri buelta emateko. Eta doinuetatik aratago tartean, nire unibertsitateko laguna hundi den Maialen Oterminek bere kantu gomendioak ekarriko dizkigu. Dantzarako garaia da! Zuekin entzule zareten oie Gartxotun zain letona egunon! Aspaldiko ekipo... Zango nuke. Zuekin Jaun Andreok Goiuri ezei zarandia egunon! Epi. Eta izketan ari zaizuen hau Inigo Asensio Elurbide. Gaur, bigarren kafeak 8 eta 35 du. Urriak 9. Asteazkena da gaur, bai. Goizak 10 eta 14 minutu oraintxe. Eta gu hemen 3 hurrengo 2 orduetan zuekin bat egiteko asmotan ongi etorri bada. Naiz irratian zarete, bigarren kafean. El enero más amargo, quizá el invierno más largo que el amor ha conocido. Ella fumando tirita, superviviente de aludes, él escribiendo en la nube de su boca aún todavía.
Él sale de algún garito, como perdido en la niebla. Ella busca... Badakizu, bigarren kafean oso Ismael Serrano zalea garela. Bueno, bigarren kafe tarrei bidali zigun besarka da eta agur bat, eta tira Euskal Herrira biran zetorren horietako batean, eta Ismael Serrano badabil Euskal Herrira biran berriro, jarraitzaile asko ditu, eta guk kantu honekin Gartxotun Sain Letona konbentzitu nahi dugu Ismael Serranoren kontzertura joan dadin. A ver. Pinta una duca. Cuando todo se termina, cuando todo acaba mal. Y nieva y nadie dice nada. Quedan solo las pisadas de los que salen de escena. Nieva y solo se sonríe. Se congelan los jazmines. La escarcha trepa mis piernas. Y nieva. Bihar izango da Victoria Eugenia Antzokian, Donostian, asteartean berriz Bilbon izango da, Arriaga Antzokian, eta tira Euskal Herritik gertu xamar Logoroñon ere eskainiko du kontzertua, baina hoia abenduaren 5ean izango da. Akaso izango ditu hemendik bisita gehiago, baina momentuz data hauek horrela gertu geografikoki eta egutegiari dagokion, ez? Llena la nieve el silencio, se asoman al precipicio del pasado y sus fantasmas, mientras la nieve los cubre y faltan... Hemen diote aspaldiko, Gartxot, zenbat bota zaitudan faltan, baina zure abestiek barruraino sartzen zaizkit, Apa, Gorka. Ze polita. Hortxe da bil Gorka, Durangoko azokan kulturzastekin olako aterrizaje egiteko asmotan, bueno, animatu Gorka. Hori zer da, maite nuke edo maite duta? Hori da maiteko nuke, bai, o maite nuke. Gartxot, zein da zure maite duta, jendeak sarrerako paritziaz gain? Bai, eskerrik asko, eta zuen gomendioak uste ere komentzitu nagoela. Korresponsala izango nez bihar, Victoria Eugenia. Nire maite dut, eta espero dut bai zuek eta bai entzuleak gozaldu dutela, zen janariarekin zerikusia dauka. Eta pixkat nire pixukidearekin azken aldian darabilgun txantxa bat ekarriko dizuet. Promozioa ez egite aldera, ez dut esango gozotegia edo okindegiaren izena aldezarrean dago Donostian, eta kolore horia du, bere boltsa guztiak, orduan, usteet jendeak badakila. Baina azken aldian pasada, beraiek edukitzen dute oso ezagunak diren, ez dakit nola esaten zaion, boieria edo baino bertan egindakoa, ez, izugarrizko hojaldre honarekin. Eta ze pasada azkeneko hilabete honetan, orain arte eukitzen zuten produktu sortari berri bat batu zaiola. Eta batu zaion berri hori bada alako napolitana moduko bat, bazuten napolitana bat txokoki izena duena, baina orain produktu berri bat dute. Eta produktu hori suizo deitzen da. Eta pixukidak eta biok azken aldian badarabilkigu horrelako txantxa moduko bat, dela produktu berria, bueno, nik azteko maite dut produktu berria, baina maite dut txantxa gehiago. Eta txantxa da, bazegoela hor produktu bat, ez, napolitana ohikoa zena, eta horrek du fama handiena, eta orain atera duten berri hau indar askorekin etorri dela bezala, eta maite dut darabilgun zer hau pentsatuz ezote duen orain arte alako nola esaten da, ospea handiena duen txokoki hori pixka bat alboratuko zen. Benetan asmatu dute hojaldrearen krustasunarekin, barruan duen kremarekin eta txokolatearekin. Eta guk egin dugu, eta hori da ere maite dudana, alako simil bat edertasunarekin bezala. Badago jendea, eta bueno, edertasunaren kasuak definitu gabe, badago jendea bizitza osoan mantentzen dela nahiko edertasunaren, nola txokoki bat dena, hau da, beti goian, ez? Beti hor, da. Baina gero badago jendea, pixkanaka gorantza dijoana, eta espero ez dezunean, tak, hau ere eskolan pasatzen zen, ez? Bapatean DBH irune... Estanda txiki horiek, ez? Jak zer gertatu da? Mutilko eskor batean, eska batek hor, estanda txiki, eta beti klaseko guapo edo guapa edo izaten zen, eta hala sentitzen dut nik txokokia, baina ikasle berri bat etorri da, eta fuerte gainera, eta pixkat, broma hau azken aldian asko darabilgu etxean, nola ez produktu berri hori igandero goizean gozaltzen dugun bitartean, eta gustatu zait, gozoaren eta edertasunaren
aldarri bezala. Bua, nik fascinatuta, txalo bat, txokoki, osea... Nei txokoki kontzeptua. Iruditzen txokoki kontzeptua jazteko modua, etzen parra egiteko maite dut bat, baina parragora sortzen zidan, ze ondo josita zegoen gartxoten argumentarioa. Zenzu beti horren bila joaten zanean, denetari dago eta txokokia beti falta da. Ez beti jende guztiak maite du. Baina orain, etorri da produktu berri hau, eta, ojo, kontatuko dizuet, horren korresponsalare izango naiz, igandero, eta ea ze urte izaten duen gure suizo berriak ala izena du. Aizue, badakizue, pasaditzaidan, eran egun gauean, etxean nengoen, afalduta, baina afaria zen, egun batzuk lehenagoko soberakin, eta oro jaskoa, patatak, eta porrua, eta, bueno, goxo, baina justu xamar da, txokolate puskan bat, etxien txokolatik ez. Eta armaririkin, zertzeon, eta txikilin gaieta batzuk. Zeitu eta txikilin gaieta behin ere txen. Bueno, naiz niola oso gaietak erosi zalea, baina, tipiko kuadriakin aste Europa sakan pinazoa zela, eta denak ia, bikotia, eskondu, umek, eta ia, sensio, eman itzak ze gizahua, etxen bakarri bizia izta. Gaina, zeuden, bere barruko plastikituan iriki gabe, eta zen, ze ondo, eta sartu nun gaieta ahora, Piskatola zapore xelebra zeuken. Bai ez, 1900 edo. Du, 2001 2021 kadukatu zian. Oin dela 3 urte eta piku kadukatuta zuen. Nola auketa armarion gaieta kaja bat oin dela 3 urte eta pikukoa, ez da posible? Bakarrik bizitzalako. Ja, hori ere egia da. Eta, esan, bueno, igual bat ere badago, baina neukan esneri, baina zeuden hor, txoko krispiz moduko batzuk, marka zurikoak, pixatola gogortuta, baina horiek kadukatu gabe zuden, hilabete txoa falta zaie. Eta pentsatu nun, baina hola lehorrean txoko krispizak ere pixkat justu. Ja, enitun jan. Agosez, akatzen, joan nintzen noela. Harreko gora ezit, badabil meme bat saretan dela argazki bat, gatz pote batena, izan dula Himalaiako, sal del Himalaya milenaria. No? Sal milenaria del Himalaya olako zerbait. Eta gero, hori, kauzidadeko data. Jendeak txisteak egiten ditu, jode, si es sal milenaria, ez? Milaka eta milaka urte balin baditu, zergatik kadukatzen da orain. Horrekin gogoratu naiz. Milaiako akurtu zen eri, baina Julen ez dago hemen, eta igual ez nuen hori altuan esan behar. Nik maite dutetan, hemen arakatzen, atzo kontatu nizuen izotza eta oiaskoaren eskita daukat. Nire WhatsApp autotaldean, maite dutak izena duen WhatsApp taldean biltzen ditut, okurtzen zaizkidanean maite dutak gartxot, gero, horrelako krisi momentuak ez bizitzeko, eta nago momentu batean, pixkatola excedente daukadana, sobran. Ezket maite dutak, barra. Hau asko gustatu zait. Lenguan basaitzaidan, sozidadean afaltzen, zeuden sozio batekin, bazkide batekin, bikote kataluniar bat, eta beste bikote familia zeumeak ere bazituzten ukraniarra. Eta olako batean barrantzon dela galdetu zioten bazkide bati. Aizu, horrek zer esan nahi du? Eta antxe jartzen zuen karteltxo batean, hizkuntza bat ez da galtzen, dakitenek hitz egiten ez zutelako, ez dakitenek ikasten ez zutelako, dakitenek hitz egiten ez zutelako baizik. Eta antxe, joxean hartze. Eta, gehazuen labia esan, ¿sabes qué? Este te va a explicar mejor, esan zion, nahi señalatuz, eta pasazian pelota hola, eta esan zen gamo, bai, egia esan, ez dakit, gustora azaldu nien, eta pixkat, ze suposatzen zuen, hizkuntza gutxitu bat zertzen ere, ulertzezaketen eure, kataluniarrek behintzat, eta, bueno, hori hon ginen, eta pentsatu nena, bida, ze ondo pasaitela pelota hau, ze nik oso gustora ezin ditu nun pelota hura, eta esplikatu nien, ze suposatzen zuen horrek, zertzan hizkuntza baten borrok, eta hartze eta bar, eta, bueno, iruditu izaidan oso graziosa nola nire bazkide horrek, bazkideak, ikusizun marroi bat, nola esplikatuko niko hain, gatuzan pixatola segundu batzu, da justu niri nintzen zerbaiten bila, eta, bida, honek esplikatuko izue. Eta maite dut horrelako. Trukean zerbait eskatu zenion? Ez, nik gozatu non esplikatzen. Bai, ederrak izaten dira holako. Norbaitek kuriosia dauke gure kulturako, ez dakite horrelako hitz batzuen inguruan, eta gustora zaldu nien. Babesean bare, zare gabeare. Zein da zure maite dut, Juri? Ez dut maite dutik ekarri. Ez dut maite dutik ekarri? Ez. Da lotxa gutxi. Hueltak ari nintzen pentsatuz, eta egia esan, zaugat ideia zikitzik ere. Ez dakit? Ez, nago,
Ez? Utxutean. Ondo irituko zaizu. Bost minutu laguni gabe. 5 minutu laguni gabe. Lagundu, Lagundu? bai. Lagundu. Baina ze gure beste maite dut bat emanez, edo Ez dakit. zuri maite dut bat piztu nahian. Ez dakit, zeharo inspirazio gabe nago. Ba, uste dut Josune Belez de Mendizabali galetu barko digula zein den bere maite duta. Josune, egun ondo ongitorri. Egunon. Nola esan duzue zela txoki fritz hori? Txokoki. Nola? Txokoki. Txokoki. Egunon ere txokoki maitiak, hemen zuen zuitzarra. Gustatu zait niri bebai gartxoten, paralelismo hori edo metafora edo. Por cierto, hemen zuitzarrak aspaldikoak, nire amak beti kontatzen dit, lehen administraria zen bera eta jeisten zela kafe hartzea, bere bollo zuitzoarekin. Baina nik hor Josune galdera batzen, horri ere justo izenaren arira du daukiruen, Suizoa nik ere ezagutu izan dut, Rich eta baitako, baina Suizoa beti zen bollo bat bezala pixkat azukrea zuena, baina barruan ez zuen normalean ezer, ez? Mantekila, ez? Vale. Ez, zuena horrelakoa da? Bai, nik uste, arkatu, Suizo deitzen nien hori, bazela horrela, simplea zen bollo ehar bat, baina, ojo, hauek birrasmatu egin dute, osea, goiko kurruskariak da, barruan krema du, gehi txokolate pinkortak, osea da, ez dakit, goikoaren suizori premium hori da, oso premium. Eta gainera, ekartzen dizudanean egun batean probatzeko, gogoratzen manaiz, esan ditudan guztiak berretxiko dituzu eta ikusiko dizu. Ja, seguro baiet. Bueno, nere maite duta, beitu, Goiuri niri denbora ematen dit, normalean, zuenak entzun eta gero hori biltzen naiz ni, Beraz, ez du balio txanda pasa, neska. Venga. Eta, nik esango dizuet, zelan da, ez dakit ez da saltzen, zirkulo zirkadiano. Bai. Akizun zertaz ari nahi zen? Bueno, ez dakit, ordu aldaketak eta egoten direnean, jeldak hori sufritzen dugunok batzuk, zeneri adibidez atzeratzen dutenean ordua, karo, ni hobeto nabil, zen nik ustut nik beti izate dut txantxa hau lagunekin, nire zirkulo zirkadiano hau edo dena delakoa, nik daukadala ja berez atzeratua, ze bizitzan gauza asko egin ditut, eta egiten ditut, baina beti nere garaitik kanpo, ez? Erasmus bat egin nuen 33 urterekin, antzerkian hasi nintzen 40 urterekin, bueno, baloko gauzak, ez? Pixkat berandu edo. Eta atzo bat egin zuen nere eguneko zereginak denborarekin. Eta afaldu nuen oso goiz, 9:00 gutxi. Osea, barkatu, ni ez naiz, ez Gipuzkoarra, ez iparraldekoa, hain goiz, europear moduen ez dut egiten. Normalean berandu, baina bai, atzo hori goiz, orduan denbora eman zidan, normalean telebista, ez dut asko ikusten, baina igual 40 minutuz edo hori da nere denbora, hortikan aurreraz bada filme on bat edo aspertu egiten naiz, eta ja logurea sartzen zait, eta atzo, denbora eman zidan guztia egiteko, inkluso 8 ordu luze lo egiteko orduan nago, en plan zerbait arraro gertatzen ari da. Zaizue gertatzen hau? Hola, nezoa zenean zure eguneroko erritmoarekin normalean trastabilatu egiten zarela edo, baina kasu honetan, dana ondo. Eta no, ze arraro orduan. Holakoak ere maite ditut nik. Bueno, hori aurkitu dut. Zuei kontatzeko. Bai, niri gertatzen zaitu, baina egia dola pixkat, trastabilatzen danean ordutegia, zirkulo zirkadianoekin, Erritmo zirkadianoa da, ez? Erritmo. Ni zirkulo igual ez zirkoa, bai, bueno, lasai, bai. Ez egin kaso, nik esaten dituan gauza guztiei ez egin kaso, batzuk izaten dute goiztiarra, besteke arratsaldekoa, edo hor izaten da joera bat, baina egia da pixkat, daukazuna mugitzen zaizun horietan, eta jeldak moduko hiek dauzkazunean, naiz eta atzerrira joan etzaren, batzutan sortzen dira hor espazio batzuk, denbora batzuk, gauzak egiteko kuriosoak direnak. Gero gorputzak behar du reajustatu, baina batean goizeko 5 esnatu zara, eta igual, mendira zuaz. Holako, gertatzen zaizkit. Eta, behintzat mendira joan zara, bueltatu zara, egun hori ja tope, gero, igual, gabeko 10 lotarako beharra daukazu. Lehenago baita ere. Ez? Goizeko 5 mendian ibili bali bazara. Josune Belez de Mendizabal, batxiri bueltaka jarriko gara zurekin, uste dut... Bururatu zait maite duta, Venga,
Bota. Hala, nahi dunean, hemen. Boiuri, protagonista, Suitzarra ni naizela, neska. Boiuri. Josunek Boiuri. esan da egin. Venga, bot. Vale, azkar batean. Iritsi zitzaigun liburu bat Susa Literaturak argitaletxeak bidalitakoa, eta ez geunden gu laborategian. Orduan, postariak utzi zigun gutun bat, esan ez, jasotzera joan behar duzue, dagoelako, zuentzako pakete bat. Eta, guain bururatu zait, pentsatu dut, ze liburu izan daitekeen, ez? Susak liburak bidaltzen dizkigu normalen, beraz? Ze liburu izan daiteken, eta orain, naho irrikaz, orduak pasatzen diren, joan alizateko han postabulegora, eta han bertan irikitzeko ea liburu hori ote den ala ez jakiteko. Hori zen ere baituta. Orain, Josune Belez de Mendizabal Fernandez de Garaialderi eskatuko digu txiri buelta, gure maite dut guztien konpromisoarekin nola kumplituta, Josune, eta zure txiri bueltan useut, ospakizun berezi xamar edo festa berezi xamar baten inguran aritu behar dugula. Bai, gaur, hainbat ekitaldi jai programazio ekartzen dizkizuet, baina beitu, orain gogoratu dut, hau improvisatuta inigo. Nola aurreko astean, esan genuen Euskal Aktoren Batasuneko besarkada saria gala egin zuten, eta ara jo nintzen Bilbora, Campos Elíseos antzokira, eta aipatu nahi nuen, izan zela oso gala barregarria, umore askorekin, Kepa Errastik eta Odei Arrastoa, kondo esaten dut bere abizena, beraiek zuzendutakoa, eta atea ziren, niri grazia egiten diz, esan dizuen, duela 2 urte ere izan nintzela parte hartzaile gala horretan, eta kuriosoa da, ez? Aktore edo sortzaile asko gara, baina egia da, ezagunenak, edo aurpegi ikusten direna gehiago, telebistan, zineman eta bakar batzu direla. Orduan, gala aurkeztu zuten, esango izkizuet izenak, mundialak izan ziren. Alasne, Astorga, Ima, Koiote, ondo esan dut, Mirena Nafarrate, Arabarra bera, eta Jaione Urtasun Nafarra. Orduan, galaren aurkezpenarekin atea zienean, jendeak esaten dut, nortzu dia, ez? Ohituta gaude beti ezagunetara edo. Eta orduan, hauek asko jolastu zuten horrekin, izan ziren oso zirikatzaileak, eta karo, ni arabatik, eta zergatik ematen dia sariak hemen, hori, ez, Urtasunek esaten zuen, bera Naparra da esaten zuen, eta zergatik ez dia ematen ipuin kontalariei, bera hori da, eta besteak beste, sari bat, eta ez dakitze, eta egon zen, benetan bikain, Kepak eta Odeik zuzendutako gala hau, eta hori ere aipatu nahi nuen, ez? Hemendikan aurrea, segurazki euren aurpegiak eta izenak ez zaizkigula ahaztuko, baina, pixkat empatizatze aldera, ez da, neska honek ere bai Arabarrak esaten zuen, karo, ez gaituzte deitzen, ez, olako gauzak, Paul Urkijori ere botazion olako zerbait zehantza, iratin parte hartu zuen Mirena Nafarratek, baina gero filmea montatzerakoan bere estena edo bera gertzen tokia moztu zuten. Eta orduan hori ere esaten, Paul, ez dakize, gero Paulek hor besaulkietatik, ez, plateatik esan, derrigortu ninduten! Hola, nentzuten zen, eta benetan humorez jositako gala izan zela, eta zoragarri pasa genuela. Eta hau kontatu nahi zuen, sin más, ilusia egiten zidan hori kontatzia, baina are ilusio gehiago egiten dit, zuk aipatutakoak inigo, bai. Ospakizunetan murgildukora, Geldorado aretoa, ez dakit ezaguna egiten zaizuen, hemen dago poligono batean, Benta de la Estrella, Gasteizen, Salburua ingurutik, eta Geldorado bada rock areto bat, bazkide asko dituena, eta oraingo honetan, azaroaren 8irako jai berezi bat antolatu du. Ez du antolatu klubak, ez du aretoak antolatu, baizik eta Kepa Mendizabal Askazibarren lagunek. Nor da Kepa Mendizabal Askazibar? Gasteizko mutil bat, ekainaren azken egunean jun zitzaiguna bapatean, eta lagunek antolatu diote izugarrizko festa. Nik zerbait ezagutzen nuen, Gasteiz ere gure herri txiki bada, eta bertan adibidez kontzertu guztietan zegoen, beti irribarre handi batekin, eta oso jarrera positiboa zeukan, eta orduan, egia esan,
albiste txar hori pena handiz jaso genuen, eta orain bere lagunek dedikatu diote bere izenean Kepa Fest olako jaia, ez? Eta antolatu dute azaroaren 8irako, azaroak 8 bere urtebetetze eguna zelako, eta, bueno, horre egongo dira talde ezberdin asko, besteak beste berak miresten zituenak, eta gero bere lagun asko ere musikariak dira DJ-ak, adibidez egongo da Rata Jones dela Gasteizko neska bat, Milde Folklore, ze gehiago, I Think Soul, Misterios, Bronze, Dead Sequoia, Tutankamon, Lepora, bueno, eta Panix. Berak asko miresten zuen, edo gustoko zuen banda hau, Panix, eta bereiek ere joko dute. Orduan, espero dugu, olako arratsalde egun iluntze berezia izatea, ze benetan pena handia sentitu genuen Kepa Mendizabal Askazibar juntzitza egunean. Nik ezin nuen sinestu egia esan. Zeda pertsona bat, benetan, holan, argitasuna zeukana, eta nik esate dizuet, ni bere laguna ez nintzen, ezaguna bai, baina nire lagunen laguna bazen Kepa, eta, bueno, horre omenaldi hori, azaroaren 8an Keldorado aretoan. Apuntatuta, batez ere pentsatzen dute Josune, bueno, inguruko eta ezagunentzako, eta, bueno, bere gana hurbildu nahiko luketen oientzako moduko festa dela, ezta? Baina tira, hor dago pixkate entzulen artean ere egongo dira, Keparekin harremana. Bai. Hori da, seguro baietz, ez, Burgosen da, orain igual hankas hartuko dut, Balina Festivala ez dakit nun egiten den, orain, baina berari dedikatu zioten ere bai. Gero, Niña Koyote eta Txiko Tornado hemen egon ziren jotzen, Korterrazan, Uztailan, eta ere bai, bere eskenatokian ere argazki handi bat, beraz, bai, ezagun lagun asko zituen eta oso maitatua zela begibistan da. Ondo esan duzu, Josune? Burgosen da Tobalina. Burgosen da Tobalina, bai, hori. Orduan, bai, musikarekin harreman oso estua zeukan berak. Eta, bueno, holaxe gozatuko dugu, baina, bueno, bestelako zitak itzorduak ere ekartzen ditut. Ze Jimmy Jazz aretoa hau ezagutuko zue bai, ez? Hemen Gasteizen Koroazio kalean, lehen azkena deitzen zen, azkena aretoa ere bai, bueno, horrela ditzen zen, 15 urte bete ditu, eta hemen, orokorrean maiztasunez, kontzertuak egiten dira. Baina, bere 15. urren hau ospatzeko, hortik baino haratago ere, jungo da Jimmy Jazz aretoa, eta ez dago kerik zurik gabe izeneko mailinguru egitaraua osatuko du, bai? Hau datorren astean hasiko da, eta esan bezala mailinguruak izango dira, gai baten inguruan, eta lehena, datorren astean ondo esaten dut, ez urrengoan, ez dakit non bizi naizen. Ze momentutan esan dut nik erritmo zirkadianoa ondo neukala. Ez dakit ez da non nagoen. Aber lehenengoa, esango izuet holan azkar baten, jakiteko ere nortzuk gerturatuko diren Gasteiza, Jimmy Jazzek antolatu dituen mailinguru hauen inguruan, bereiek aipatu dute gai interesgarriak direna, gai hauek interesa sortzen dutena, kezka bai sortzen dituzten gaiak dira. Orduan lehenengo hau izango da 21 urriaren 21 Jimmy Jazzen esan bezala, eta izenburua du makro jaialdiak eta bere inguruan mugitzen dena. Hau erderaz izango da, itzulpena neria da, festivales, makro festivales y todo lo que les rodea. Eta bertan parte hartuko dute Jon Urzelai eta Nando Cruz kazetariak, eta gero musika industriako Marcos Ayuken eta Sergio Cruzado. Urrengo data, 4 dira guztira, urriaren 28an izango da, eta hemen artea eta politika. Hor nahastu edo, bueno, mintzatuko dira bigai hoien inguruan. Eta hemen izango dugu Mikel, hemen Gasteizen oso ezaguna den Cosmic Tentacles estudiokoa, Itziar Ituño, Fermin Muguruza, Katxalin Barzena, Jon Celestino eta Helio Tofana dela azken hau musiko eta aktorea. Hoiek izango dira urriaren 28an Jimmy Jazzen. Hau danak astelena dira, arratsaldeko 7:00 aurrera. 3. Hitzordua, azaroaren 4an ailegatuko da, eta hemen hau euskeraz izango den mailingurua da, eta tituloa dauka Zer da Euskal Eszena existitzen da. Eta hortxe, parte hartuko duten artean, Koldo Otamendi, kazetaria, Eneritz Furiak, Joseba Belenoir, Julen Idigoraz, Beñat Rodrigo, eta Amets Aranguren musikariak. Eta azkenengoa ja, azaroaren 11an izango da, eta egiletza eskubideen inguruan arituko da.
hemen pixkat mintzagai izango dute adimen artifiziala, Spotify, eta bueno, eta holako galderarekin norantz goaz, ez? Noruntza goaz edo. Eta hemen Ainara Legardon, Aha. Bai, zer sí. ingo? Bai, Koldo tamén izan duzunean gartxotik eskatu diotola mikrotik kanpo. Koldo tamén diko joda, ez da? Bai. Hola, bai. Mikrotik kanpo beraiek uste dute, Bai, pixat entzun da. Entzun da, baino. Es que kojo da bere izen ofiziala. Koldo Otamendi da. Bai, eta horrela dago iragarrita ere bai, Koldo Otamendi eta gero Kakotxan artean kojo. Bai? Bai, barbariaderik ez dugu esan, ez? Ez. Vale, eta bueno, azkenengo mailinguru hau 2000 zen, Ainara Legardon, Javi Kosmea, Josu Larrinaga, Artza, azken hau antropologia irakaslea Euskal Herriko Unibertsitatean egiletza eskubideen inguruan hitz egiteko. Hauek, lau mailinguru hauek, danak doainik ikusle kopurua edo parte hartzaile kopurua bete arte. 2000 zen 15. urte hurrena ospatzeko. Ez dagokerik zurik gabe. Hori ere ekartzen dizuen. Ze ona. Bai. Astelenetan izatea, Zer, oiuri, barkatu? Astelenetan esan duzu, ez? Bai. Olaia Intziartek esaten du astelenetan abestian, astelenetan bizitzeko gogoa edukitza iraultzailea dela. Eta, aizu, iraultzailea dela. Tal cual. Eta orduan, esan da, astelenetan, zuk itxordoak balin badoz jazu, eskeia bizitzeko gogoa daukazu. Eta orduan, Pixkat bada faltxoa ere, mira, azte honetan hitz egin dute lagun batzuekin, izaten delako faltxoa ere asteburuaren idealizazio hori. Ematen du, astelenetik ostiralera gaudela oso ez dakite bezala ez, eta asteburua dela arnasgunea. Oso kapitalista da asteburua. Asteburua, kontzeptu ez dela, oso kapitalista. Nik aipatu nuen hemen, berdina gertatzen zaidala, sentsazio berdina daukadala udararekin. Ematen du urte guztia dela. Asteburu erraldoi badelako. Hori da. Dena, triste, mundu guztia triste dagoela urtean zehar, eta udara dela benetan zoriontasunaren arnasgune bat ez dela. Zer, zurra. Oso triste ontzaitezke udaran. Eta oso pozik azaroaren 2an. Nik nahiago ditut astelenak igandeak baino. Eta norbaitek arazo bat bali madu, Ni oso igandezalean. Igandeak ez aldira txikitxokoren... Hoixe bakarrakate ona. Goizeko... Suizoak ona ekarri dituzuela, Oiana Azkue lankideak audio bat helarazi digu, alaxe jarri dugu, Suizoen kontura. Entzun. Bueno, barkatu intrusioa, Asensio, baina ezin izan dut aguantatu zuen Suizoa gora eta Suizoa bera hor zabiltzate, eta bi gauza desberdin dira. Gauza da bollo Suizoa hemen deitzei ona, esango dugu bidasaz alde honetara, hegoaldean, batipat Bizkai alden da, Bilbo alden da tradizio handia daukana mantekillakin bete eta bar. Hori da gauza bat, eta da bollo bat, esnezko bolloitako bat. Eta bestea da Suiz edo hori ez dute asmatu Donostiarra hauek, pentsatzen dut zeinegatik egian, baina ez dute asmatu da. Frantzian tradizio handia dakan bolleria bat, hori napolitana tankerakoa da, masa antzekoa da, masarrei, Danish pastry edo deitzio da, hojaldre eta bollo bitarteko masa bat dezela, krema duna barruan, eta txokolate pinportak. Ondo inezko izugarria da, baina ez da ezer berria. Bidasoaz bestalde, pasteleri gehientsunetan topatuko dituzue. Aizu, Oianak tesi bat egin duenen inguruan? Esango nuke. Ezagutza sakona dago hemen, Bai. A ber, eske, hori esan nahi nuen, baina ez dukan idearik, Oiana, eta, ez dakit ala esan dudan, ez daukate Donostiarra da inor gora ipatzeko intentzioik, ni naiz dut gorrotatzaia ondina, baina nik nola ez nuen ezagutzen, netzako berria izan da, eta uste nun behaiek indako zerbait zala, baina, ostras, olako aklarazioak eskertzea. Gora gure lankideak fact-checkak egiten hemen zuzenean, Eta maravilloso. Eta gora ni igandean, ni joanean, esango dira, aizu, hau Danish pastry alda. Ze ona.
beste gauza bat argitu behar dugu, Ze Gorkak idatzi du, Oiana, nire esatari favoritoa, baina eske Gorkak nire esatari favoritoa zenbat aldiz esan digu, eta ez soilik Oianaren gatik. Hau da, bihar, ez dakit, etorriko balitz Iker Gurrutxaga, Gorkak idatziko luke, ara, Iker, nire esatari favoritoa. Edo etorriko balitz Pegileko hona esango luke, ara, Pegi. Nik entzun diot esaten, Oiana azkoen gatik. Entzun diot, Maite Bidarteren gatik esaten. Egoi belategi asko gustatzen zaio. Egoi belategi asko gustatzen zaio Arkakus hori ere, oso laguna dira. Bai, Gorka txaketero hutsa zara. Gauzei bere izena jarri behar zaio. Edo Maitale izugarri bat, ez? Ez dakigu. Baita ere. Bai. Nun dago muga, ez? Bai, maitasuna du guztionzat, baino, bueno, uste dut gezurretan ari dela pixka bat, Indiokerrek dio, inkluso zuregatik ere esan duela, Inigo, aseke... Bai, eta... Ez dakit bere hitzak ere ze puntuta daño hartu. Gauza bere egin ezake musikarekin, gaur jarri du zura bestiak barreraino sortze daizkit, bihar esango du bere favoritoa Eire dela, eta etzi esango du Ane Martija dela, zeka, gaur bigarren kafean entzuten duenean, maite minduko da bere musikaz ere, eta Gorka txaketeroa zara, baina maite zaitugu berdin, Txaketero total. Txaketerotasun horrekin maite zaitugu. Josune Belez de Mendizabal, Fernandez de Garaialde Anderea, agurtuko zaitugu, eta gogoratu bihar itzordu daukagula zuketanik. Bai, egia da. Bueno, estrenatuko zu nik baino lehenago, Inigo? Izaskun Arrue kulturgunea. Ni datorren astean nago bertan, programatuta. Hainbeste jakin Izaskun Arrue kulturgunearen inguruan, eta bapatean dan holtzan egotea, eta zura aurretik, Josune, ze hori. Bai. Jungo naiz, eta hartuko sarrera Inigo, idatzi dizut pribatuki, mesedez ama. Bai. Jazta, hartuko sarrera. Bueno, jende, urrengo astean gehiago kontatuko dizuet, bale? Muxo handi bai, Josune, zaindu. Bueno, berdin, beste bat zuentzat. Aio. Willis Dramonen bidasoari gara entzuten, Oiana Azkuek ere eman digu aitzakia, bidasoa zona eta bidasoa zara, hegobalde eta iparralde, bueno, gure muga natural txelebre xamarrare badugu bidasoa, eta zer esango dizut, bidasoa ibaiak kantuak egiteko ematen du, bidasoa ibaiak migrazio osnarketa sakonak egiteko ematen du. Bidasoa ibaiak eman digu, bigarren kafezaleoi Piraguan horla goizpasa ederra egiteko, baina Piraguan goizpasan ez gauza serioak egiten da biena, Ikerre Sanzinenea Donostiarra da, badakizu Bikin Bazkaiak proiektekin ari dela, Oslotik iparre lurmuturreraino, Norbeiako mendebaldeko itsaso guzti horiek zeharkatu nahiean, lehenengo kolpean egin ditu kilometro mordo batzuk, eta bere bitakora pertsonala egiten ari da, naiz irratiarentzat, bigarren kafearentzat, eta guk hementxe, bere urrengo pausua kontatzen ari gatzaizkizue. Aurrekoak entzun ez badituzue, lasai, Laister naiz irratiaren webunean, haren bitakora guztiak bildu, eta jarraitu izango duzuelako, luzerako emango duen, 2 urte inguru beharko ditu Sanzineneak kolpe ezberdinetan bidaia osatzeko, hain zuzen ere, eta azaldu zigun hemen bigarren kafean, eguraldiak eta argi baldintzek, Norbeian ez dutelako ematen urte betez Piraguan aritzeko, beraz, etxera bueltan izango da Laister, baina tira, gu jarraituko dugu, egunotan haren bitakora entzuten. Arratsaldeon naiz irretiko bigarren kafeko entzule eta itsas bidaietako lagunak. Honakoan azken 4-5 egunen bitakora berriarekin natorkizue. Ea gustatzen zaizuen. Abenturak izan ditut eta zer kontatzeko badut. Bueno, azken eguna aurrekoan azaltzen dizuen bezala
zeharkaldi potente bat, ia 16 kilometrotakoa neukan eskuartean, eta egun horretan bertan, esan bezala, zeharkaldiari ekin nion, ez? Bihar egunen hobeto esan da. Haizea daukate hemen, agian entzungo duzue, baina bertan egindako audioa da, eta naturalagoa, gainera. Bueno, esan bezala, zeharkaldiari ekin nion, fuerte zegoen itxasoa, baina, ni, ohituta nago, Kantauri itxasoan, gehien bat, ni Donostiarra naiz, eta askotan, ia egunero, ezakit, astean 4 bat aldiz ateratzen naiz, nire itxasoko piraguarekin, arrantza egitea ez bada, buelta bat ematea, gainera, gure Donosti maitean daukagun hain beste jenderen inplosio eta hainbeste turistifikazio eta hainbeste jendetza ikaragarri handiari, igual alternatiba bezala, askotan nik nire piragua hartzen dut, horre Donostiko portuan daukat, eta beti esaten dien nire lagunei. Palada batzuk eman, baiatik atera, eta niri horrek batzakit. Biziraupena edo etorkizuna edo bizitzeko funtsa asko emate dit horrek. Ez da simple iruditu. Eta hori esaten dizuena. Ohituta nago, olako izarekin ibiltzea, gehiago gutxiago, naiz eta jakin, beti tensio puntu batekin ibili bartzarela, adi egon bartzarela, eta, piraguan urte asko eramaten ditugu noi ere, edo zer gauza gertadak iguke. Hemen ez dago inor salbu. Orduan hori, zeharkaldia potente izan zen, eta pasan nintzen, Osloko baiako mendebaldeko ertzera. Bertan Iker, nire laguna harekin bat egin nuen, berak piragoa lortu zuen, eta hortik aurrera eguna erdiz hasi ginean, atxalde partean jarraitu genuen piragoakin. Itxasoa izurtuta zegoen, esan bezala, potente zegoen, Ikerrek ere piraguan eskarmentu dauka, baina igual ez hainbeste, eta halako batean nahiko gertu gindoa zen, eskerrak, horrelakoetan saiatzen gara gertu juten, gehiago itxasoa potente dagoenean noski, eta iraule egin zen, bolkatu gintzen. Orduan, horrelako kasuetan itxasoa potente dagoenean, gauzak argi uki behar dira, nola egin erreskate bat, ze baldintzatan zauden, ze laguntza eskatu dezakezun erreskatea gehiagora baldin badoa, eta gure artean errez kudeatu genuen, eta Iker piraguara berriro igo zan ere laguntzarekin, atxikatu genuen, hotzak jota zegoen hori bai, ura ez dago oso hotz, 17 gradutan, baina giroa oso desatsegina zen, eta horrek ere hoztasun hori areagotu edo egin zuen, ez? Hortik aurrera, fuerteago paleatzen ibili ginen noski, eta iritsi ginen Tonsberg hiriko edo Tonsberg hiriaren altueran dagoen uhartetxo batera, uarte horren izena Jarso, nik ahoskeran ez dakit asmatzen duan, baina nik horre ulertzen dut. Eta han, mapeatuta, begiratuta neukan nik zona bat, logiteko atsegina izan zitekelakoan, eta area ginen, justo bunker, bigarren gerrate mundialean badirudi, alemanen edo nazien oldarraldi bati edo erantzun asmoz, eraiki zituzten azpiguteren artean, bunkerre eta kainoi bateria andana dago Westfalen edo kostalde guztionetan, eta horrelako zona batera abiatu ginen, eta pinudi bat zan, saiatzen ari gera
egun hauetan ja hotz egiten hasi da, ez? Hotz egiten esaten dudanean, azkeneko 3-4 egunak 0 eta 3 gradu arteko temperaturak dauzkagu gauean, orduan komeni da alik eta aterpe gehien bilatzen, ez du egiterako garaian, ez? Kanpin dendarentzako noski. Orduan, bueno, ikusita zer zeintzen zeiztu ingurua, bunkerraren gainean paratu genuen dena, eta horre pasa genuen gaua, Lehenago, erosketa batzuk egin genituen herrian, eta biharamunean atentzio ditu zidan nola geuden lekuan badago hemen PR edo GR gehiago izango da, luzea bai da, moduko senda litoral edo kamira ronda moduko bat, urdine argiz margoturikoa, hasieran ez denuen ulertzen, zergaitik zegoen hainbeste margo urdin hor arkaitz eta zuaitzetan. Ez genekien jabego pribatuaren eremuan mugatzen zuen pintura bat zen edo beste, eta bueno, orain ikusi dugu, nola hori. Kostalde guztia zarkatzen duen GR bat omen dago, eta berez oso politxa da, ez dakit, ez dut informaziorik, ez dut tarakatu, baina ziur nago esploratzeko leku aparta dela, ez? Eta, bueno, horre jendea pasatzen zen, herri hauetan, etxe txiki asko daude, potxola bat dira, niretzago inipen, eta handik pasatzen ziren emakume, 3-4 emakume, ezberdin gerturatu zitzaizkigu, goizean kanpamendu bat desegin eta pirauak kargatzen ari ginen bitartean, gurekin hitz egin, galdera asko egiten zizkiguten, abernungoak ginen, gu Euskaldunak ginela esaten genien, eta gehieneko bazakiten Euskal Herria nuntzegoen, gure historiaren zertzela, batzuk inkluso batzuek Gernikako bombardaketari buruz hitz egin ziguten, eta gure ingles traketxean, baina ulertzen ginen. Eta hori, etorri zaizkigun, laguntzeko moduz, ez? Eskertzen da. Egun hortan bertan, goizean goizatera ginen, okerez banago nahiko eguraldi ona egiten zuen, eta abiatu ginen oso zona interesgarri batetara. Zona hau da, haifuztu orain izena buruz ez dakit, mapan dut txuleta, Lilleskagen edo Fin Ibaxer delako peninsula batera, hemen denak adarrak bezala ateratzen dira kostatik, baia luze batzuk dira, ezakit, azkenean horrelako forma dute, eta area joan ginean, eta hori izan zen egun oso polita paisagistikoki. Hemen ja kosta dena granitozko harri formazio batzuk dira, kala itzugarri polita daude, eta noski halako kala batera jo ginen. Igandea zen, jendea zegoen, baina jendea Donosti bizi galeretzako berriro diozuet, hau ez da jendea. Han gutxi batzuk zeuden, igande pasa, eta han akanpatzeko leku hartu genuen, eta primeran, ez? Herrirare joan ginen supermerkatu txiki bat zegoen, jaki batzuk erostera. Azkenean gu, saiatzen ari gara, 2 egunetan behin, kosta inguruan gertu, kostatik oso gertu oinez 10 minututara edo dauden supermerkatuetan edo gelditzen, probisioak hartzeko. Hauken ere izango genuke, aste baterako probisioak eramatea, baina horrek suposatzen du pirauan pixu asko eramatea. Eta, pirauan mendiko zeharkaldi batekin alderatuz, beti ere pixu gehiago eramatea badago, ez du hainbeste penalizatzen, motxila batean bizkarren eraman beharko bagenu bezala. Baina komeni da ere, nik daukan esperientziagatik bintzat, alik eta gauza gutxien eramaten, simpleago eta arrexago. Eta hori, gauza batzuk erosi genituen eta gaua pasa genuen, sua handi bat egin genuen, hotz asko egiten baitzuelako, eta ondar gainean, kala batean, ederki egin genuen lo,
Baina gaua ja hotza. Hortan zero azpitik ere pasako zela pesatzen dut. Bat zegoelako ja euskeraz izena horrein etzait burura etortzen, baina goizeko eskartxa moduko bat dendan azaldu zen, eta horrek ja seinalatzen zuen ja hemen esaten ziguten bezala, winter is coming, negua badatorrela, aurki negu giroan sartzen ari direla hauek, eta gu azkeneko kartutxoak edo erratzen ari ditugula trabesieruetan neguak bete-betean harrapaz gaitzan, urrengo kapituloa aurrerago kontatuko dizuet. Zirraragarria, zalantzari gabe Iker Sansineneak Norbegiako kostatik dakarrena, urrengo kapituloa, bere bitakora pertsonal honen urrengo atala entzuteko zain geratuko gara, baina zain daukaguna eta dagoeneko estere gure lankide Egoi Belategi azken ordua gurera ekartzeko. Egoi Belategi, egunon? Egunon baita zuei ere, esan behar, HTaren inguruan, gauza berri gutxi dakizigula, zergatik Jose Antonio Santano Espainiako estatu garraio idazkariak adierazi duelako abiadura handiko trenaren Euskal Y-koa delakoa Nafarroako korridorearekin batzeko ikerketak Gasteiz edo Ezkio aukeratu gabe hasiko direla. Lan horiek Iruña Altsasu tartean hasiko dira bi aukerentzat berdina den zatian hain zuzen ere. Vamos a ir avanzando y desatando también nudos en esta conexión entre Euskadi y Navarra. Vamos a hacerlo dividiendo el estudio informativo, teniendo una primera fase clara, Pamplona-Alsasua, con los sondeos hechos y pudiendo lanzar con rapidez el estudio informativo. Santano adierazi duenaren arabera, urte amaitu baino lehen Iruña Altsasu tartearen azterketa hidrogeologikoen emaitzak izango dituzte. Ondorio, zibilbidearen 50% suposatzen duen trazadura honetarako azkar joatea, aurrera egitea eta ministerioaren borondatea erakustea ahalbidetuko duten izapideak abiatuko dituzte, eta bitartean beste tarterako informazio azterlana abiatuko dute. Los sondeos estamos resolviendo el acceso, que ha sido conflictivo, esto ya lo dijimos. Estatu idazkariak onartu du bide batez Aralarko zonaldean Ezkioko lotura gauzatu alizateko zuratu behar den eremuan zundaketak gatazkatsuak izan direla, baina laster hori iraginkortasunez ekin ahalko dietela. Dena den zundaketa konplexuak izango dira, sakonera handikoak, eta ondorioz, emaitzek hainbat hilabete beharko dituzela dio Santanok publikoak izan arte. Eta Gipuzkoa eta Arabako EAJ eta PSeko familia politikoen artean lotunea dela eta piztu den polemikaz, hause Irungo alkateoi eta PSeko ordezkariaren iritzia. Es verdad, y en primer lugar hay que decirlo con claridad, no hemos tomado ninguna decisión. Y además yo creo que en este terreno lo que menos interesa ahora mismo son las especulaciones, porque solo dan lugar a rifirrafes y a encontronazos. Izenak aipatu gabe, baina bi alderdi kargu hartu die estatu idazkariak zer dela eta erabakia hartu gabe izan da espekulazioa, baino ez duelako eragingo eta baita ere gatazkak aipatu bi alderdien artean, gobernuetan bazkide direnak. EAJ aipatuta, esatea baita ere, Itxaso Atutxa Bizkaiburu Batzarreko egungo presidenteak ez duela kargua berritzeko hautagaitzarik aurkeztuko, eta politikaren lehen lerro utziko duela iragarri duela. Ikusentzunezkoen sektorera itzultzeko asmoa baieztatu du baita ere Itxaso Atutxak. Eta gertakaren artean agur esan baino lehen entzuleok esatea, Iruñeko udaltzaingoak gizon bat atxilotu duela Arrotxapean auzo horretako bajera edo etxabe batean beste bat arma zuri batekin hiltzea egotzita. Udaltzaingoak hilketaren ustezko egilea atxilotu du tokian bertan, biktima berriz Nafarroako Unibertsitate ospitalera eraman duten arren, bertan hil eginda zaurien ondorioz. 11:04 minutu errepideetan esango dizuegu momentuz egoera nahiko lasaia dugula, haize kontuak gorabera, ez ahaztu baitere alerta laranja indarrean daukagula, haize ufada bortitzengatik, bereziki Kantauri isurialdean. Onaino momentuz, eguerdiko 12etan bueltan izango gara informazio gehiagorekin eta ordura bitarte, segi gozatzen eguneko bigarren kafeaz. Eskerrik asko Egoi Belategi eta bigarren kafea gozatzeko dagoeneko Ane Marti jamentxe daukagu gitarra hartuta eta soinu probetan, baina soinu probak garatzen ditugun edo amaitzen ditugun bitartean, doinuetetik aratago osatuko du, hain zuzen ere, Gartxotun zain egon delako, Maialen Otraminekin, Gartxotze girotan ibiliko gara Maialenekin? Maialenekin beti ondo, esan dizu da bezala lehenago unibertsitate garaietako laguna handi bada, eta badakit musika zala dela kontzertutara joateko
ohitura ere baduela, eta telefonaren bestaldean, doinu, esango nuke nahi gomendatu dizkigula bere kutxunak, eta batez ere azkeneko gomendioa gustatu zaite gehien niri, baina ulertuko duzu. Amaiera arte entzun beharko da. Beraz, doinetatik aratago eta batez ere doinetatik aratagoren bueltan, Ane Martijarekin izango gara hemen, zuzenean, bigarren kafean gozatu eta segituan gara zuekin. Ongi etorri entzule, doinuetatik aratago saioaren denboraldi berri honetara. Badakizue, astero hemen elkartuko garela, telefonoaren bestaldean jendeak gomendatu nahi dizkigun doinu berriak ezagutzeko. Aste honetan, lagun handi bat telefonoaren bestaldean. Bere izena Maialen Otermin da, eta unibertsitate garaian ikusentzunezko komunikazioa ikasten genuen bitartean ezagutu genuen elkar. Geroztik, irrati esatari bezala ibiltzen da lanean, eta gaur, mesede txiki bat eskatu diot, bera ere musika zalea dela baitakit, eta telefonoaren bestaldean doinu batzuk gomendatu dizkigu. Entzun dezagun zer ekarri nahi izan duen gurera. Kaixo, Gartxot, ze moduz? Ez da erresa izan, aukeraketa egitea, baina lehen biziko proposamena Bonobo taldearen taitz izango da. Aurten deskurtu deten taldea izan da, irratian bertan Alejo Orbegozorekin egindako tarte batean, berak ekarri zigun, eta pila bat gustatu zitzaidan, eta geroztik askotan entzun dut. Beraz, lehen biziko proposamena hori. You move when I
zerrenda bat egitean normalean mutxo taldea bertan egoten da, bertan sartzen dut, eta bat aukeratzea oso zaila iruditzen zait, kanta zoragarriak dauzka, Nunca pegarías a un hombre con gafas, El león de tres cabezas, Las plantas, mila aukera dauzkat buruan, baina bat aukeratzekotan, aukeratuko dut Las ventanas se encienden, Hay alguien en casa diskoko abestia, ze irratian bolada batez saio bat aurkezten nuela, kanta hori aukeratu nuen sintonia bezala eta kariño berezia diot, beraz hori beste bat. Cada mañana soy polvo en la calle.
ama y así ya no hay quien sienta. Han convertido mi vida en una mentira y aquí ya no hay quien sienta. Aún así continuaré, continuaré. Aún así continuaré, oh continuaré. Hay quien necesita que las ventanas esta noche tengan las puertas abiertas, que las ventanas esta noche tengan las puertas abiertas. Azkenaldian asko entzun dut Kolumpio Asesino. Ez dakit, kanta, letrak oso ilunak dauzka, baina ez dakit, aldi berean badirudi film labur bat entzuten ari zarela. Eta horrera aukeraketa zaila, baina bat aukeratzekotan aukeratuko dut Sirenas de Mediodía. Besteak beste askotan errepikitzen duelako No tengo remedio. Con la cara de
Eta laugarrena eta azkena, eta ez da zuk eskatu didazulako zerrenda egitea, baina aukeratuko dut Madeleinen Naion bat. Bai, kanta biribila iruditze zait eta irratian askotan jarri izan dut gustatzen zait. Hoiek lauak Gartxot. Mila esker, Maialen zure gomendio edarrengatik eta zuri entzule bestaldean egoteagatik. Bagoaz, urrengo astera arte Madeleine taldearen Naion bat kantuarekin. Aio! Kantu zarra, Gartxot? Zugaria, ez dakit zeinek egin zuen, baina ze gustona duen. Inspirauta zegoen asteleen horretan. Inspirauta zegoen. Entzuleok, 11:24 minutu ditugu, dagoeneko soinu proba guztiak eginda, dena prest eta segituan Ane Martija aurkeztu behar dizuegu hemen bigarren kafean, jarrik asko abeldurri gabean, bai. Amaikak eta 24 minutu bagoaz aurrera bigarren kafean naiz irratian. Bigarrenak ez direlako beti okerragoak. Bigarren kafea. Recuerdos rotos y nublados. ¿Quién no tiene? ¿Quién no ha tropezado con la misma piedra un par de veces? Y es que somos así. Parece gustarnos, vernos al límite, a punto de explotar, no poder, no poder, no poder, no poder, para algún día entender y darnos cuenta. 2021 batean, bere lehen kantu argitaratu zuenetik,
plaza zein tabernak doinuz betetzen dabil gure gaurko gonbidatua. Musika ikasketak 6 urterekin hasi eta 12 urterekin gitarra bat jantzi zuenetik, akaso guztia du soberan, baina doinoak sortzeko irrika ez? Beti berdin, badakizue, gaueko izakiok, norbera eta bi izar. Sorte alboratu eta etengabeko lanketari ekiteko gogo hori. Bidean aurrera izeneko EPEA aurkezten dugu gaurkoan gurean, Ane Martija, bidea egiteko gogoz eta kantuan bada, hobe. Ongi etorrian, gurera, eta eskerrik asko, gure gonbita onartzeatik, ze aldartearekin zatoz bigarren kafe hartzen. Ane Martijaren inguruan sekretuak kontatu harri zuet. Ai, ama, hasi geha. Mikrofona itxita duela oraindik. Bai, baina hori segituan konponduko dugun zerrebida. Orain, bai, egunon. Ez, pixka gehiago beharko dugu. Segundutxo batzu, teknologia... azuk ere baigo, Juri. Baita ere, zentsura gertatzen ari da irratsaio honetan. Ez, listo. Ane Martija, egunon ongi etorri. Ui, horren lleva, irugarrena nahi danez. Egunon ongi etorri. Egunon, bai. Egunon, eskerrik asko gomendatzeagatik. Entzulari ulertarzi behar diogu, zuzenean ari gara, eta noski, badaude hor mikro pila jarrita, gitarran, ahotxean, gero beste mikroak, bozat itzali beste aigo, eta bueno, pixkan ere RAM memoria justu geratzen ari da dagoeneko. Eta esan daiteke horrelako gauzak ere, ematen diotela askotan etxe giro bat eta xarma gure... Mira, kontzertu bateko arazo teknikoak bezala ez, hobe gertatzen ez badira. Hori da. Niri gertatu egin zait, Hori da, baina gertatzen dira. Eta oain dela gutxi getatu zitzaidan gitarra entxubatu gabe nuela hasi nintzenean. Osa, niri ere getatu zitolakoak. Duela gutxi erotu nintzen, luperra, pedal volumena, beste kable hau ze izango da, eta zan gitarra bertako volumena jetxitan aukela. Klasikoa da hori. Eta zezara pentsatzen, gauza oso komplejoetan, basikean pentsatu gabe eta. Eta egin izan dezuen, noiz baite teknikoki zerbait funtzionatzen ari estanean norbaiti errua egotzi eta zure kablea edo zela ikustean gero disimuloan. Zeitxusia. Baina hori... mitiko on ez daukazula jarrita edo pastilla edo ez daukazula aukeratuta gitarran eta akaso teknikoari norbait izan baina ze kristo eta gero zu izan zarela hartu eta edo izaten da disimulo. Nik alare, ni izaten izenean, batzutan, barkatu, ni nintzen, barkatu. Baina askotan pasatzen zait, teknikari ere bana izen honetan, musikari bezala joan eta teknikariak esatea. Ez dik sonatzen pianoak. Seguro. Eta normalean izaten da, dei horrek ez dauke fantoma, itzalita dago, arazan, probatu alrebes eta askotan ere hori gertatzen zen. Tira, arazo teknikoak alde batera utzita. Bidean aurrera egin beharko dugu. Eta gaur arazo tekniko gehiago ere ez ditugu izango, Gartxot. Ez ditugu nahi. Berriz diot, bidean aurrera egin behar dugu, orain txarrapatu dut, Gartxot. Claro, prestatutan ator, beti bezala. Esan dakoa, Ane Martija dugu gaurkoan gurean, bere epe txikia duela hilabete batzuk atera zuen, okerrez banago, baina gurera gaurkoan estrenekoz dator, ez da dia azken aldia izan, eta berez diot ze aldarte, Ane, kalean duzu lehen bilduma, konta iguzu pixka bat, kaleratu zenuenetik gaurko egunera arte, sentitu dituzun une guzti horietan, adibidez, zein gogoratzen duzun gehiena, zein izan da hilabete hauetako gaiur txiki hori, tontorrak ere aipatzen dituzu uste eta bestiren batean? Ez dakit, niri gustatu zitzaidan adibidez, epe honen kanta bat atean argitaratu nuenean, guztia soberan, besti horrekin batera egin nuen bideo bat, eta bideo hori bazen oso berezia, eta orduan bideo horrek izan zuen oso, onarpen oso ona. Arrera ona. Bai, arrera ona. Horrekin, eta gero, hortik aurrera izan dituk zenbait kontzertu, eta adibidez, azpimarratuko nuke, Gorka Urbizuren teloiaria izan nintzela, eta orduan horrekin gehatuko nintzateke. Ojo, hoi ez hau txaldezue. Gorka, oain disko atean batez, proiektu berria... Honea ez da etorri, aseke, hain importantiare ez da izango. Ze paradoxak, bide, bagabiltza Gorka Urbizuren atzetik, entzuleok, etorriko da, Gotzon Barandiaranekin ibili garatzetik, eta horrelako batean gaur duela minutu batzuk, Gotzon Barandiaranek gehituna hemen WhatsApp talde batera, ez da gizartaz doan, baina gogoratu naiz, Gotzon ez dutu behar dut. Etorriko da. Kable hori ondo sartu behar dugu, Gotzonen kablea, funtzionatzen du. Ane Martika ekartxara kosta zaigu, baina... Euskal Herriko Star sistema dago WhatsApp talde horretan? Nik hemen oso jende gutxi ezagutzen dute. Bale. Lurrean ez da izaharrik, Goiuri gogoratu, Odei Barrosok behin esan zigun.
Bueno, disko bat ere estrenekoa izan edo ez, baina normalean izaten da ere, bueno, beti da bilduma bat, baina hau ondo azaltzen duan, askotan ere izaten da oso pentsatutako eta prozesu luze bat bere baitan duen zerbait, eta bestetan izaten da, norberak dituen abesti horiek bildumatu eta kaleratzearen impulso edo improvisazio horiz. Zure kasuan nola bizi izan duzu lehen epe txiki hau? Egia da, urtea hasi aurretik pentsatutako zerbait bazela, epe hori argitaratzea, gero, datak eta aldatu egin dira, esan dakoa, abestiak grabatzerako orduan ere, datak batzuetan aldatu behar izan direla, grabatzeko egunak ere aldatu izan ditut, baina, baneukan lehendik pentsatuta, gutxi gora bera, ekaina inguru hortan ateako batera behar nuen diska bat izango, edo EP bat izango zela, eta orduan, 4 abesti horiek aurretik pentsatutak neuzkan. Eta egin duzu alako batzutan ere hau izaten da ohikoa, abestien aukeraketa bat egin dituzu, gorde dituzu batzuk, edo entzuleak entzun dezaken hori orain arte egindako uzta guztiaren ondorio da, edo badago hemen ere, lehenengo lagin bat erakutsi eta datorren ari ere bidea irekitzeko gogo bat. Beitu, egia esan ni etengabe nago abesti berriak sortzen, dozein momentutan nire etxean banaolako gitarrarekin abesten eta, baina egia da, beste hainbat abesti utzi dituela, zuk esan bezala, gordeta edo, ez dakit grabatuko ditudan, ez dakit zer egin dut haiekin, baina pixka bat egin dut, aukeratu dauzkadan abestietatik zeintzuk nahi nituen grabatu orain momentua zelako, abesti horiek grabatzeko. Eta horiek aukeratu nituen, EP hortan dauden 4 abesti horiek, eta, gordetak dauzkadanak, ez dakit grabatuko ditudan, edo ze egingo dut haiekin. Zuk esan onenak diala, oendik etortzeko da ona onena dala. Okerez banago ere, pixkat investigazio lanetan aritzen naiz, eta okerez banago ere, etxean jaso duzu musikaren aizeaz, inguratuta egontza. Horrek ere, galdera oso klasikoa da, baina garrantzitsua irutzen zait. Nolako eragina izan du hau da, gure inguruak nola eragiten digu edo eragin dizu zuri, azkenan gaztetan gitarra edo instrumento bat hartu eta norberaren sentimentuak ez dakit kantu bilakatzeko zuri, nola eragin dizu? Beitu, ni berez musika munduan hasi nintzen oso gaztetan, 6 urterekin hasi nintzen musika eskola batetan solfeoa eta musikako oinarriak ikasten. Eta ikasi nuen lehenengo instrumentua, etzen gitarra izan, baizik eta txistua. Eta txistua egia esan, hasi nintzen ikasten aitarengatik. Aitak gaztetan ere txistua jotzen zuen, eta orduan, berak nahi zuen, nik ere txistua ikastea. Niri txistua gustatzen zait, baina ez hainbeste, eta orduan, bukatu nituen txistuarekin, musika eskolan egin behar nituen 6 urte horiek, baina ikusi nuen, nik ere abesteko gogoak edo banituela, eta orduan abesteko behar nuen besterako instrumentua, txistuarekin zinezkoa nuen. Eta orduan, erabaki nuen hori edo pianoa edo gitarra, eta etxean nean nahiak jotzen zuen pianoa, eta orduan pixka aldatzeagatik, nik erabaki nuen gitarra jotzea. Bakizu ez okurritu zaidan? Txistua gainera respect, nik maite dut, baina bada nahiko ensaiatzeko eta horrela zure, nola esan gutau, zure bezinua ere enteratzen dela, ez? Eta pentsatzen ari nintzen, zure aitakak aso txistua pixkat alboratuta zuenean, zuk 6 urte zen dituenean, eta ingurukoak pixkat arnasteko aukera zutenan, beha hasi, eta horre ongo ziala zure bezinoak, pixkat isiltasuna lortzen ari ginen honetan, oain berrila hasi da. Nere bizilagunak ere txistua jotze du, listo. Gartxot, igande goizak eta biribilketa bia hotxeta. Gozo. Eduki nuen nik pixukide bat, txistularia dena, zen esan barro, oraindik ere bada, eta ezagizu ez... Oso txistulari ona, gainera. Oso txistulari ona da. Inigo askoetaz ari gara. Hori da. Kontuz. Ezagizu ez zenbatetan esaten genion, orain ere ari da txistua jotzen, ze astuna, eta pandemia iritsi zen, eta ordu arte guk pentsatzen genuen, bizilagunek gorrotzatzen gintuztela, txistua gora eta txistua biltzetzelako inigo, eta pandemia iritsi zen, eta itxialdian bizilagun guztiak zai egote ziren arratsaldeko 7etan inigok balkoian txistua jotzen zuelako. Eta orduan izan zen berarentzat
sekulako mendekua bezala, ze begira, zenbat txantxa. Eman zizuen ziegitasun zaplasteko bat, Zenbat txantxa egiten dizkia zuen hemen aritzen izenean, gauzak ikasten eta entxeatzen, eta ari da Inigo berriro txizoarekin, eta gero pandemia iritsi zen, eta takata denak zazpiak noiz iritsiko zain, Inigo entzuteko. Gora txistua. Baina, Ane Martijaren bidea txistuak gitarrak egin zuen azkenean, eta hortela etorri da, gitarra jotzera. Igual goizia mardarenango kantu eskatzeko gartxot, baina hor buruan izan behar du. Ez dakit, bai, azken galderatxo bat egin dut, estreinoko kantua jo baino lehen. Galdetu nahi nizun eta gero sakonduko du horretan goiurik, maixuki letrak aztertuko baititu, baina grabazioetan ere izaten da batzutan kantuen arteko alako lotura bat, barne logika bat, deitu jozu nahi duzun bezala, oinarri ez da. Egindako bilduma hori biltzeko kontzeptu itzaitzait asko gustatzen, baina, gaitegi bat, edo bestelako bat. Zure kasuan, epe honek ere badu alako arima komun bat, batak bestearekin, edo izan dira uneko sentimentuak kantu bihurtu eta dena atera. Epe honek ez daka inungo kontzepturik, egia esan, hori, justo lehen esan izuen bezala, nik lau kanta aukeratu nituen, hori, momentua ikusten nuelako, lau kanta horiek ateatzeko, baino egia esan, ez dakata inungo loturarik, daude bi gaztereraz, bi euskaraz, ez dakit, maiten nituelako abesti horiek, eta ala izan da, baina inungo loturarik gabe egia esan. Hemen apuntatutan ekan gainera, gauza soia hitzak batzutan badu, alako konotazio negatiboa bezala, baina gauza naturala eta soia baino ederra horik ere ez dago, bi bazuan. Orain bai, akaso lehen lagin honen baitan dagoen kantu bat entzungo dugu gaur, zein da, eta esaiguzu ala nahi baduzu behintzat, ze abesti joko diguzun, eta pixka eta abesti horren inguruan pare bat gauza. Bai, bestiko dudan kantada bada Beti Berdin, eta, bada single moduan argitaratun bigarren kanta, eta, besti hau batea zen, hasiera batean punteo bat atean nuelako gitarrarekin, eta orain arte nituen konposatzen abestiak modu hortan, beti egiten nuen aldi berean letra eta gitarraren akordeak edo sortu, eta hori, erabaki nuen pixkat aldatzea, eta nahi gabe aterazitzaidan orain entzungo zuen punte hori, eta hortik bideratuta ateratzen kanta hau. Doala, Ane Martija gure set akustikora, eta segituan entzungo dugu bere lehen kanta hori. Bigarren kafearen elkarrezketa akustikoetan, Ane Martija dugu prest, Ane, nahi duzunean. Agertu zara berriz abesti hau entzutean, ta zenbat alditan pentsatu zaitudan nire alboan, irudikatuan biok bateran eskutik heldutakoaz. Begirada kurutzatu zingurua, egin zaite sagertu nahi gabe, zurekin izketan nabilo hartu gabe, nire barruan oiuka nabil, hausartu nahian ta ez dinean, hausartu nahian denbora galtzen. Ez nahi zapurtzeko gai hormau, suntxitu nahi dut, beldurrak jaten nau txikitu kaltetu, beti
zoritxarrez errazegia da. Zaiagoa zerbaiti buelta ematean, ikustezazu zure aurrean. Ausartu nahian, ta ez dinean, ausartu nahian denbora galtzen. Ez naiz zapurtzeko gai horbau, suntsitu nahi dut, beldurrak jaten nau txikitu kaltetu, beti berdin jarraituko teut. Banaiz apurtzeko gai hormau, suntsituko dut, indarrak hartuta gutxinaka noa, beti berdin ez dut jarraituko. Hortxe ba, Ane Martijaren lehena, gitarra lasai utzi, eta zatoz gure entrevista gunera bueltan, Ane? Oraindik ere galdera asko dauzkagu eta egiteko, eta 18 minutu aurretik lasai aritzeko solasean Gartxot, gure sortzaien aparrarekin. Ba bai, eta orain lehen abestia hau entzuten, eta aipatu duzu Ane, gitarra ere hartu zenuela, ez dakit nola esan, bidelagun bezala ez, eta bidelagun Fidel bezala, eta akustikoan entzuten gabiltza gaurkoan, baina zure lehen epean ere nabari dira ahotsa eta gitarra ez diren beste elementu batzuk. Eta kuriosia daukat, bidearen ze momentutan ohartu zinen, nola ohartu zinen, akaso etxean modu xume eta biluzian egindako horiek behartzutela, zuk nahi zenuela ala egin, behar ez dakit behartzuten, baina bai, zure ustez behartzutela bastakit abesti oso bilakatzeko orduan, instrumentazio bat, nola egintzen dituen auto horiek, norekin aritu zaren, eta pixkat zure kantuak jantzteko prozesu hori interesatzen zait. Beitu, badaude abesti batzuk, betidanik buruan izan ditudanak, igual akustiko moduan, ez? Gitarra eta ahotsarekin bakarrik, niretzat nahikoa zela, ez? Baina egia da, 2021 hasi nintzela, egia esan, pandemia garaian hasi nintzen, zenbait estudio eta pixkat, kuriosiatzen, ez? Eta, 2021 erabaki nuen, itzegin nuen bi produktorekin probatzea, ez? Eta haiekin erabaki nuen, lehenengo kanta grabatzea. Bada, estudios Aberin du izena, eta haiekin itzegin nuen, badira Iñaki eta Leire, eta, hasiera batetik, abesti hori grabatzeko prozesua edo, hasi ginen nik gitarrarekin eta ahots horiek grabatzen, eta berehala ikusi nuen, nik egia esan abesti horretarako inspirazioa edo bilatu nuen pixka bat nogen edo lako talde batzuetan, eta orduan ikusten nuen beharra nik zakit bateria, baina bai bestelako instrumentuak beharrezkoak zirela, eta haiek produktoreak direnez, haiekin hitz egin, eta haiek ere lagundu zidaten pixka bat bilatzen nuen soinu hori aurkitzen, ez? Eta hortik aurrera, beti grabatu izan ditut abestiak haiekin, epe hau ere badago Aberin estudiotan grabatuta, eta orduan haiek laguntzen didate gehien bat, frogak egiten ditugu, zenbait instrumento sartzen ditugu, batzuetan, gertatzen da, batzuk soberan daudela, eta orduan, horiek kendu, beste gauza batzuk probatu, baina gehien bat haiekin lan egiten dudalako, haiek badakite, eta beti, baina nik nahi dudana argi dute, eta orduan ez dute beste zerrez
egiten. Iñaki Jaren eta Leire Arangurenekin aritu zara ekoizten. Aberin estudioan egon denak, zenien naiz oraindik egon, naiz eta Iñaki espaldi ezagutzen dudan, diote han etxean bezala sentitzen zarela, baina zuretzat, ez dakit, zure herritik aberinera ere nahiko etxeko giroan, ez dakit, biztan legoan nork irabaziko duen? Nere herriak uste dut, bai. bai, nere, Etxeberrin, ez dakit zenbat biztale izango garen. Wikipediak di 60. 2020ko zentsuan. Bai, lako zer izango gara, 60 inguru. Eta berinen, begiratuko dugu, uste 50, ez? Bai, oso gutxi. Bai, agertu zen, polos en extinción, edo nada esaten da, olakoetan agertu zen. Desagertzear edo. Bai, desagertzear dauden herri horietako bat bazen Aberin, orduan, bai. Bueno, nire herria ikusi dutzen bezala ez da oso handia. Ez, hemen, gauza raroa, Wikipediak dio, Aberinek 358 biztanle dituela. Ez, baina gero artikuluetan eta diote 50 biztanle eta musika estudio bat. Musika estudioan hainbeste jende ibiltzen da. Igual zentsuan sartu dituzte urte guztian zehar, Iñaki eta Leireren eskutatik pasatzen dire musikari guztiak, ez? Bueno, berez, interneten bilatzen bat mauzu ere, nire herrian berez, badaude 70, uste dut, Wikipedian ez, baina beste nun baite 70 eta 70 ez gara. Igual amarkatu gehituko dituzte edo, baino ez, 70 ez. Jose inbidia, ze ondo bizizean, edo bizizeaten hor, 70, 50 goiuri, zer urte zaizu. Atzo etxea bidean alde zarrean Donostin taberna baten jende gehiago zeon. Egia da, bai. Eta ni askotan jendarekin agobiatu egiten naiz, baino herri txiki batek ere, 50 izan da denek ezagutzen dute zure bizitza goiti bera, eta niri sekretu batzuk edukitza gustatzen zait, Bai, bestena jakitea ziurreni, bai, eta aukera garra izango zen. 20.000 herri batean bizi zara, eta hemen ere sekretu gutxi, ez pentsa. Ez dakizu. Sekretuak gordeta, hanek abestiak dauzkan bezala. Gordeta, ezakit, nik gitarra hartu eta herri guztiak entzuten ditu nire abestiak, Bueno, bentsat, 60 pertsonako fan base bat, hasieratik aukitza ere, ez da gaizki. Ez da makala. Esango zenuk ere pixka, hau ez neukan prestatuta, baina interesgarri ez deneteke, egoera horrek ere, leno familia aipatu du, baina inguru lasai bateke eragiten du musikaren bidean, ez dakit gauzak patxadaz egiteko, perspektiba izateko, nola bizi duzu? Bai. A ber, egia da, ni adibidez, betianik bizi izan izelako herri txiki hortan, eta ordun, ez dago zaratarik, ez dago, ez dakita ordun, lasaitasun horrek nahi bai laguntzen dit, hori gitarra hartu eta gauzak sortzera. Nik badakit adibidez, nire gertu dagoelako, baina Iruñeko hiri batetan bizitzeak, niretzat ezinezkoa izango litzateke, bai. Eharra. Eta horrela, aipatu duzun beste gauza bat, prestatuta ez neukana, pandemia aipatu duzu, eta pandemia izan zen alako inflexio puntu universal bat, dirudienez, jende guztiarentzako. Horre, nola sentitu zenien? Akaso, hor sentitu zenuen bidean edo azken urteetan zenuen jardunak izan behar zuela fisikoa, tangiblea zen zerbait, ez dakit, adorea deitu zen, adorea ere eukiko zenuen, baina horre aldundu zinen zu, ere pandemian, edo aldundu baino horri izan zenuen, venga, hau honi heldu behar diot, eta bultzadori nola bizi izan zenuen hori? Bai, gehien bat, hola izan zen, niretzat pandemia izan zelako, beste guztientzat bezala ez, baina nik gaizki pasa nuen pandemian, kasualitatez aldatu nintzen unibertsitatez ere, orduan, gertatu zitzainan denetarik, eta orduan, izan zen pixka bat gurasoek bultzatuta, nik banuen musika pandemia garaian are gehiago, pixkat, arazo guztietaz, alde egiteko konponbide moduko batez. Iesbide moduko. Bai, eta orduan, aitak bazekien, eta nire amak ere, orduan, bazekiten musika gustoko nuela, eta nire ametsa bazen, abesti bat grabatzea. Etzen, nik kontzertuak mandan euskan, musika eskolan adibidez, kantatzen nulako kontzertuetan. Baina nireak ziren kontzertuak, oaindikan nituen egin. Ta orduan, nekien nire abesti bat grabatu nahi nuela, aspalditik nemitzalako kantak sortzen. Ta orduan, pandemian bai, aitak ikusi ninduela, pixkaz, hori, plof moduan edo ez, pixkat ikasketekin, egoeragatik eta
Eta orduan hasi ginen hor, begiratzen estudioak eta izan zen hori, batez ere nire kanta propio bat izateagatik, eta ez inolako muga batengatik edo ez besterik gabe nik sortutako zerbait nerea dena niretzat izateko. Ez beste inorentzat, ez hori, nire ametxaztelako eta hola izan zen. Ederra, bai, aldarri bat egin marruen Inigo. Askotan zenbat hitz txarra esan ditugun pandemiaren inguruan ez, eta jendeak sufritu zuen, eta nola ez, zilegi da. Garailatzak izan ziren, baina zenbat gauze onere atera ziren bertatik, orduan, ez dakit hitz larriz, baina biba pandemia esan duen modu batean edo beste. Egia da, sorkuntzarako bintzat, leku asko egin zigula gure bizitza autoesplotatu hauetan, eta horrek eman zigun askorako, hori uka ezina da. 8 minutu pasatxo eguerdiko 12etarako, sarraskiaren garaia iritsi da. Sarraskia. Zure hitzak hartu eta Goiurik azterketa egingo dizu horrela, lagorrean. Goiuri aurrera. Bai, abestietako esaldi batzuk hartu eta bueno, balderatxo batzuk egingo ditut, ze argi geratu da azalpenetan, ez? 4 kantu bildu nahi zenituela, baina ez dagoela kontzeptu oso argi bat, baina hala ere, lotura batzuk badaude abestietan, ze aipatzen duzu batean beldurra, beste batean aipatzen duzu, ez dakizula oso ondo zer egiten duzun hemen, bestean aipatzen duzu baian gailurrera igo, baino bihotzan negarrez dagoela. Beraz, nahiz eta 4 abesti solte izan, badago hemen kontzeptu bat, eta iruditu zain dela pixkat ez jakintasunarena, ez? Egoera horretan egotearena. Hori izan da abia puntuetako bat? Bueno, egia da, laguntza asko izan duela epe hau aurrera eramateko, eta igual ez jakintasuna azkenean, ni berria naiz mundu untan, eta orduan nik ez dakit nola funtzionatzen duen, nik musika egiten dut gustoko dudalako, eta lehen esan dudan bezala, gehien bat niretzat, gero jendeak gustoko badin badu, niretzat bada interesgarria baino, gehien bat enekien nola egin aurrera, eta horrekin egin dut. Beste batean badiozu, no sé qué hago aquí tan tarde, muy bien sin saber qué hay de frente, hablando de vete tú a saber, y si me viera mi madre. Y si me viera mi madre horrengatik galdetu nahi nizun. Bueno, hori izan zen, ni oso juergazalea naiz, oso juergista, eta orduan, ez dakit gogoratzen dut, hori, izan zela nire herritik gertu izan nuen juerga batetan bizi izan dakoa, eta batzutan gertatzen dira ez, gauza batzuk ez ditugula gogoratzen edo oso ongi, eta orduan, besterik gabe, nire amak beti esaten, kontu zibili eta ez zenan gehiegi. Eta, besterik gabe gogoratzen nuen amaren hitzoiek, eta hor idatzi nuen hori. Hemen, beraz, parrandazalea zara, eta parrandazalea gau pasa egiteraino, abestian aipatzen duzu, zeinek eskatu dion eguzkiari bueltatzeko. Nire lagunei galdetzen baden behar diezu, orain, saiatzen ez pixkat gehiago nire ahotsa zaintzen, ze hortarako ez da oso ona juerga egitea, Beste kanta batean, aipatzen duzu, beldurrak jaten nau, txikitu, kaltetu, beti berdin jarraituko ote dut. Beldur hori sentitzen duzu eszenatokian edo hor dena desagertu egiten da? Ez, eszenatokian aurten bai gertatu zaidala, kontzepturen batean agian hotsagatik eneola egunean, eta orduan hor bai zarantza ez, baina igual beldur puntu bat edo neukan, baina normalean egia esan nahiko lasai ateatzen naiz eszenatokira, eta hor ez dago beldurrik. Eta azkena, gailurrera heldu naizela, diote denek behintzat, baina negarrez dago bihotza. Ze behar duzuzuk sentitzeko, edo ze beharko zenuke benetan iritsi zarela gailurrera, eta sinisteko, beste guztiek sinistatu duten bezala, hori gertatu dela. Ez dakit, askotan entzun dut, hori ez, errepikatzen den esaldi hori zuk sinetxe behar duzu zugan, baina hori kostatzen da, eta bastakit, ingurukoak nerekin jarraitzea edo hori izango litzateke neretzat garrantzitsuena edo.
Gainditu du sarraskian Martijak, baina azken minutuak ditugu, agurtu egin behar dugu, bigarren kantu askatu behar dugu, zein izango da bigarren kantu hori, eta zer jakin behar du entzuleak kantu hau entzuteko. Bada guztia soberan, eta, berezitasuna badauka besti honek, sortu nuelako pilota partidu baten arira, pilota partidu hortan pilotari bat Tolosa lesionatu egintzen, eta gero bere laguna zen Aitor Elordi agertu zen elkarrizketetan pixkat triste, bere laguna lesionatu egintzelako, baina Aitorrek irabazi zuen partidua, eta orduan ikusi zen pixka bat nolako kontraesanak dauden, zerbait irabazi edo irabazten dugunean, baina ez dugunean lortu nahi genuen guzti hori, ez? Eta orduan horregatik sortu zen abesti hau. Ane Martijari pilota oso gertu geratzen zaio, entzule batek esan digu, anaiak baino desente gehiago hitz egiten du mikrofon aurrean. Egia da, bai. Badoa, Ane Martija, gure set akustikora, benetan Ane plazer bat izan da, lan berriak iritsiko dira, eta hemen ere kafe gehiago hartuko ditugu zure lanak ezagutzeko, baina orain gozatu, arazi gure entzuleak azken kantu. Eskerrik asko. Bigarren kafearen elkarrizketa akustikoetan, Ane Martija eta guztia soberan. Nahi duzunean, Ane. Lortu dut pilatzen nuena, gailurrera heldu naizela, diote denek behintzat, baina negar ez dago bihotza. Garaipenak behar du bidea, bideak badu arriskua, hasieran saria buruan, amaieran bizitakoa. Zubilun denetan, sarrera aurrean, nonote da ordea irtera. Ez batzutan ez daukagun nahikoa, behin amestutakoa geretu da, baina utxik badugu barrua, guztia egongo da sobera. Sobera. Zaila bai bihurtzea, espaldi jaiotako ametsa, zailagoa gertu ikustea, buruan genuen ez bezala. Zubilun denetan, sarrera aurrean, nonote da ordea irtera. Ez batzutan ez daukagun nahikoa, behin amestutakoa geretu da, baina utxik badugu barrua, guztia egongo da sobera. Sobera. Ez batzutan ez daukagun nahikoa, behin amestutakoa geretu da, baina utxik badugu barrua, guztia soberan. Batzutan ez daukagun nahikoa, behin amestutakoa geretu da, baina utxik badugu barrua, guztia egongo da soberan. Soberan, soberan.
Eskerrik asko honen Martija entzuliok bagoaz, bihar goizeko 10:05 hemen bigarren kafea orain informazioaren txanda naiz irratian. Keep calm and bigarren kafea.